Otoa, fruta lehorrak automatikoki pisatzeko sistema betetzeko eta lata josteko makinarekin. Erabili palanka bat oloa buruan pisatzeko makina anitzeko burura igotzeko. Ondoren, turntable elikaduran. Zinta bidez automatikoki bete ondoren Xeamin makina eta inprimatzeko produkzioa data. Makina lerroaren abiadura minutuko 25-33 lata. Makinak marka ospetsuak erabiltzen ditu, makina osoa egonkorra da eta produkzioaren eraginkortasuna hobetzen du. Makina lerroan profesionalak gara eta bezeroari irtenbideak eskaintzen dizkiogu. Makina ikertu eta garatzeko, diseinatzeko, ekoizteko eta saltzeko gure fabrika. Gure espezialitateak zure eskakizunak betetzeko erabiltzea espero dugu.